Xo, Ibon naiz, erraneko monitorea, eta ingogu beroketa bat. Orduan, kirola etxean edo kanpoan egiten ez aurretikan, beti gomendagarria da, gorputzatalak berotzea. Orduan, hasiko gara burutikan, poliki-poliki beraka, eta azkenik gora oinak berotzen, mugitzen. Bale, bakazute gorputzatalen bat pixkat ikututa, ba, kontu handiz mugitu, bai, agien behar duzuten gora pixka gehiago berotzeko eta abiodora motelagoan, bai, komentatzen zuet egitea. Horro, kuten gara kolokatzen, hanka pixka atolestuta, bizkarra zuzen, sohar balak atzera eman. Hasiko gara buruarekin, bai, ingo ditugu biribilak. Bost errepikapen, bai, hasiko gara azkarrera, adibidez. Bat, bi, hiru, lau, eta bost. Bestaldera berdina, maratu gabe, bai, poliki-poliki bat, zago presik bi, hiru, lau, eta bost. Ondo, urrengoan, jungo gara baiezkoa esango baino zela, esaten bezala, gora eta bera, hasiko gara goraka, bat, bi, hiru, lau, eta bost. Bale, urre balitan, muturretara, ezkerra eskubi, txandakatzen. Hasiko gara ezkerrera, bat, bi, hiru, hasieran mutur batera eratekin ekoa, pixka bat. Lau, albale mazute gehiago, ondo bestela, bale mazute, bost, bale mazute pixkat ikututa lepoaldea, ba, gehiagi behartu gabe. Askatu behar zute pixka burua, askatu lasai, Bale, jungo gara pixka berago, oain, txorbalekin. Jungo gara, biribilak egiten ere. Baina, kasunetan hasiko gara, atzeraka, bai? Bat, bi, hori arte bezala, bostalez, hiru, lau, eta bost. Deskazatzen du pixka bat, eta zen gara, errepikatzen berdin, behez talera. Bat, atzeraka, bi, hiru, lau, eta bost. Oain montan, berriro ezkerralera, baina aurreraka. Bat, bi, hiru, lau, eta bost. Eta eskubialea jantzegu, berriro beste bost, aurreraka kasuentan, hiru junkotatzen, eta bost. Ba, berriro ditugu zorbalekin biribilak, baina jungo gara mugitzen ere besoak, bai? Orduan, hasiko gara berriro orde berdina ezkerrakin atzeraka. Lehenengo aurretikan, goraka eraman, eta ondoren atzeraka, beraka. Bat, bi, hiru, lau, eta bost. Berriro atzeraka eskuberekin. Bat, bigarren eginda, hiru, lau, eta bost. Berri ezkerakin, baina kasunetan, aurreraka, bai? Horren hasiko gara, lehenengo atzeraka, goraka eramaten, eta hor goitikan, hasiko gara aurretikan jaisten. Lehenengo egin da, bi, hiru, lau, eta bost. Eta berriro, berdina, eskubiarekin. Barakatu, atzeraka, aurreraka, bai? Lau, eta bost. Bai? Urrengo alditan, berri jarretzen dugu besoekin, baina, kasu honetan, koordinazio pixkal bi besoen artean. Bai? Bat, erango goraka, zapaira eta bestea lurrera. Bale, esuko gara. Bat, adioz izkerokoa, gora, eta eskubikoa, bera. Gero aldatu, txandakatu, bi, berratu, bi, hiru, lau, eta bost. Gurro galitan, irikitzen eta izten, bai, irikitzen dugunean, pixka zabaltzen ere bularra. Zabalu gurutzen modua, eta gero gurutzatu. Bat, bi, hiru, lau,
Eta bost. Bale, ongesten. Urren galitan, eskumuturrak, bai? Baina mazute pixkate eskumuturrak ikututa, ba, komendatzen zuet, banaka mugitzea, bai? Edo bestela, mugitu zagezut ere binaka, baina gukengo dugu banaka, bai? Orduan, barruraka, bat, bi, iru, lau, eta bost. Kontrako aldera, bat, bi, iru, lau, eta bost. Bale, eskumuturrekin ere, juntzak ez dute irakusten esku aurra eta eskutatzen. Bat, bi, bi abatera, iru, lau, eta bost. Lehen osan dizuen bezala, eskumuturra bale bat zute pixka dikututa kontu handiz, eh? Bale, horregalitan, bizkarra jungora, biratzen eta buruare mugitzen. Orduan, bai, eskuan azute gurutze moduan, eskuak sorbalen parean, eta joten gara gerriaren mugitzen. Mutur batera, eta ondoren bestera, lehenengo eginda, hanka pixkatura ez dut mantendu, iru, lau, eta bost. Bala, jarretzen dugu bizkarrekin. Kasuntan kontuan dizez, mareatzeko, bale? Mugera, atzeraka eramatean burua, bai? Atzeraka eramateakoan, mugera, okertzen bizkarra, eta eskuak zapaila eramatean, bai? Hanka pixkat, zabalu zabezu da pixka gehiago, bai? Mugera gonaka, eta gero jaisten eskuak, bularren para ino. Berriro berdina, bizkarra pixkat okertzerken nahikoa. Eta buruarekin batez ere kontu handi auki. Batez ere balen bazute pixka bat lepoaldea ikututa. Lau. Eta bost. Matenduak pixka zabalik. Behar bazute zabalu gehi, bat zabalu las, ez hau problemik. Kasutan berakagoaz. Makurtu gura biribilu bizkarra, rola uningo bat zela. Eskuak lurrera eraman, haka flexionatu lasai, eta eskuak sarailetu pixka barrurago ere eramate. Artu arantza lasai, eta goraka. Azkenean bizkarra zuzenak eta burua goian. Bai? Berri berdina, bostalizkun kontatzen, ez dakago presikan. Urrondo eskuak ahal zuten arte, eh? Agian batzuk, kostatzen zuen ja zuzenean eskuak apoiatzea lurrean, ba, puntu orta gaino. Lau. Eta azkeneko, ba? Bale, poliki, poliki. Bukatzen dugu. Bizkarrakin eta mantendu ez dute hankak zabalik. Eskuak gerria, bai? Edo zela itxi dezakezute pixka gehiago hankak, eh? Ugera, gerria mugitzen, biribila, bai? Eseko gara, ezkerra egez. Bat. Bi. Iru. Lau. Eta bost. Best aldera berdina. Mugitzen ere bizkarra, eh? Burua. Bi. Hanka pixka flexionatuta. Iru, biribi handiagoa egin alizateko, lau, eta bost. Bale, jarraitzen du barriakin, aurrera atzera, bat, ipurde atzera atzeraka, bi, iru, lau, agartu listuta mantendu, lehen atzela, eta bost. Bale. Hasiko gara, rongoan, belaunekin, bai? Elkartu hankak. Eta jungo gara, luzatzen eta flexionatzen. Hasieran flexionatuta, bai? Orduan, hartu arnaz lasai, botatzen luzatu, eta arnaz hartzen flexionatu. Bi. Iru. Lau. Eta bost.
jarretzen du bela honekin bie batera, kasu honetan biribilak, asegura ezkerralera, bai? Bat, bi, iru, lau, eta bost. Guai esku bialdera, errepikapen bari, bale, bialde konpensatzeko. Bat, bi, iru, lau, eta bost. Bale, uta enaltzatzen pixka burua, bizkarra luzatzen. Bale, urren baletan, ugora, hankak pixka flexionatzen, oina irean jarrita, bai? Ungora txandakatzen, abiz eskubiarekin ziko gara. Bat, bi, horrekak orzatzen bat zizue, mantetzea, iru, lau, bos, mok, ingogu beste bat gehiago, eta sei, bai? Urrego aldean, jungo gara, hasi gara, mugimendu berdin egiten, baina, jungo gara, gerriare biratzen, bai? Horro hasiko gara flexionatzen eta irigitzen, jaisten azkenean. Beste aldera berdina, bestanka, geliri dakagunakin pixka flexionatuta, bai? Ba, besteko pixka bat bizkarra. Eta azken txanda. Bale, egu gauza bera, baina alatuko dugu norra bidez, hasiko gara irigitzen, igotzen oina, flexionatzen hanka, isten, erdirak eramaten, eta jaisten oina lurrera, bai? Hasiko gara, bat, bi, iru, lau, bost, eta sei. Bale, bukatuko gu oinekin. Bai, taloiek altxatzen. Bat, bi, iru, bia batera, lau, eta bost. Bale, kasuentan, jarretzen dugu oin, taloi eta oinpunt, kasuentan oinpuntekin jolasten, bai? Baina banaka, bat, bi, bia batean egiten bazute, agian dakazute arriskua erortzeko, bai? Horren kontrolatu ala izango zute gehiago, banaka mugituta. Eta azkeneko, ba? Bale. Eta bukatuko gu, biribiak egiten oinekin, bai? Horren apoiatu oin punta, ariz eskubikoa, hasiko gara, barruraka, bost aliz, bai? Bat, bi, iru, lau, eta bost. Atxen pixkat hartu, hanka horretan, eta zen gara, gauza bera egiten, ezkerrak inbarroreka, bat, bi, iru, lau, eta bost. Berri eskubirekin, kanporaka, bat, bi, iru, lau, eta bost. Eta azkenekoa, ezkerrakin, bestanka mantendu flexionatu da pixkat, iru, lau, eta bost. Eta on arte ingo nuke beroketa, bai? Gogoratu, etxean jarraitu mugitzen, mugitu gorputza, eta ondo izan.